Gaurko musika zuzenean telebista saioan Muare taldea ezagutuko dugu. Maili eta Eli musikariek osatzen duten Muare bikoa. 2020 urtean sortu ziren eta balio dute zigilupean argitaratu dute debuteko diskoa. Gaur, gurean, Muare. Bizitza danan ertzean, zai gelditzen da zelatan, ahotsaren jarioa, hipnosi xurgatu nahian. Lai, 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 larai, lai, lara, lai, lara, lai, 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 larai, lai, lara, lai, lara, lai, lai. Sakona bakardadeai, gaituenean oldartu ai, sakona bakardadeai, gaituenean oldartu ai. Muare 2021 bueltan hasi izan, elkarrizketa batetik, eta gero gutxinaka fundea forma hartzen, lokal bat eskuratzen, eta ensaiotarako taula pixka bat antolatzen, eta lehen kontzertua 2022ko azaroan eman genuen. Eta Muare gea Maili Gerriko, Fariñas, eta Eli Berazasoraren. Bai, hori da, Kobanen ezagutu ginen, ni 2015 edola hasi nintzen, zuek pixka lehenago. Hor, bueltan, baita ere, bai. Eta, urte superpolitek izan ziren, egia esan. Eta, hor ikusi genuen nolabait, enkajatzen genula, musika itxeko modun, eta, pentsatzeko edo sentitzeko modun, gustutan ere bai. Eta, hola animatu ginen zerbait, talde handitik txikira juten, eta zerbait pertsonalagoa, eta, barrukoagoa bezala egiten. Urteak atzera Koban taldean ezagutu ziren bi musikariak. Taldearen bidea etetean aurrera egitea erabaki zuten Muare sortuz, eta beste musika norabide batean sakonduz. Bai, azkenean Kobanek eman zigun, beste eman zigun pixka bat tresna desberdinak ezagutzen ez genituenak ikasten hasteko aukera. Erabiltzen ikasten hasteko aukera, eta pixka bat hori probestuz jarraitu genuen bide hortatik berezikin ere kasuan ez, sintetizadore eta tekladoekin. Eta gero bai inkorporatu genituela ahotsa lantzeko geneukan idearekin beste tresna batzuk. Eta bai, norabidea guztiz desberdina, musikalki zer ikusirik ez dauka, baina argi dago herramienta berdinekin gauza desberdina lortu daitezkeela, ez? Eta produkzioan esperientzia hartu dugu, bai base erritmikoak sortzen, eta bai, hori. Musika egiteko elektronika gailuak erabiltzen ditu nagusiki Muare bikoak. Esperimentazioan eta jolasan oinarritu dute talderen jarduna, territorio berrietan murgiltzeko asmoz. Ez genekin oso ondozte zen horabide hartuko zure edo ze estilo egin nahi genuen, baina genekin esperimentatu da genula eta traste horiek erabiltzen ikasi, ordu logortik juntzan, eta nahi gabe sortu dela giro edo atmosfera elektroniko bat, naiz eta ez izan ehuneko musika elektronikoa. Eta gero beste hainbat kanta igual sortu dira piano batetik edo gitarra batetik, eta hori ere argi ikusten da. Tresna eta tramankulu elektronikoekin batera ahotsaren eta melodien presentzia handia da kantuetan. Ahotsak lehen planean daude, bi musikarien arteko jolasetan oinarrituak. Nik uste zalantzari gabe, melodiek daukate izugarrizko presentzia, melodia gehienek garapen luztea dute, naiz eta gero bauen kantaren bat, kanta pare bat, igual buklean gehiago oinarritzen direna, baina melodiak dudik gabe, ahotsak, abesteko moduak eta ahotsei mailak aplikatzizkien efektuak eta garrantzi asko hartzen dute. Ahotsetan denetik aurkitu dezakegu, badira kanta batzuk gozoagoak, pop melodia ohikoak edo, eta gero daude beste leku batzuta igual eraman zaitzaketen melodiak, batzuk esan digute, kanta honek ematen du balkanikoa edo beste honek ez, ziberoko kanta bat, orduan pixka denetik. Baliteke, igual luperraren erabilerak eman izana
bukle sentsazio hori, baina, bueno, eroso sentitu gea, eta bukletik, mantrarako bidea edo eman digu, eta nik uste hor, gustora ibili gala gure mantran, eta hor sortu dala atmosferikoa. Gero Elin sintek ere ematen diote norabait, ez dakit, amesteko aukera bestela, ez? Gelditzen da pixkat hemen musika. Izterrak nere giltzurrunen inguruan estutu zituenean. Kantu xumeak lantzen ditu Muare taldeak. Milaka kapa gehitu daitezkeen garaiagoetan, kantuaren bizkarrezur biluzia mantendu du taldeak kantuen estrukturetan. Zer egin poeta ofizioa ez da erresa. Zer egin poesia odolezko izerdia da. Zertarako ekarri izua eta ikara izarartera. Azala sentitze arekin aski da. Eta dena dela larrua jotzeko. Ez da hain giro poetikorik Egia da, hasi ginenean, pixkat, adestien sorkuntzan eta hasi ginenean, gure helburuetako bat hasierakoa behintzat baztala musika pixkat minimala sortzea. Entzuten ari ginen erreferentziengatik edo momentuan interesatzen zaizkigun musikangatik, pixkat hildo hori mantentzea. Gerora, haian ez da emaitza hain minimalista izan, hasiera batean espero genuna beste, baina bai mantendu dugula soiltasun bat, eta baita ere esfortzu bat egin dugu zuzenean jotzen duguna eta diskora eraman duguna izan zedin gauza bera. Ez gea sartu diskaren produkzioan gauzak eitzen. Eta horrekin lotuta baita ere, euki dugu pixkat helburu bezala azken urte honetan, direktoetan, zuzenekoetan jotzen dugu musika modu nahiko artisauean egiten. Orduan, ez dugu adibidez ordenagailurik erabili nahi izan, eta momentuan geneuzkan tresnekin eta errekurtso pare batekin lortzen genuen atmosfera, hori izan zedia erreflejatuko zena bai diskoan, bai zuzenekoetan. Entsegu lokalean sortu dira disko honetako kantuak. Musikari bakoitzaren zirriborroak mai gainean jarri eta kantuak eraikitzen joan dira. Oinarrizkoa izan dute entsegu gela. Bidea egiteko ezinbesteko gunea. Guztiz lokalean sortuak izan dira, egia da ideiak etxetik etorri diala, baina oso ideia, simple, oso zirriborroa, ez da etorri kanta bat jaola eginda. Orduan izan daiteke lokala ezinbestekoa izan dela, eta esan bar dugu, olako lekoak sustatzeko apostua egin barko litzatekela, ez dugun uste nahikoa egiten danik. Eta, guri behintzat horrek eman digu bidea, gure ideiak elkar banatu, lagunek utzitako trasteak ekarri, tutorialak ikusi, ez, hor saltxan urtebete inguruz ibili ginen. Eta, eskerrik asko Eugenio hori, eta musika geraz. Beti hor goa besten. Diskoaren grabaketa ere entsegu lokaletik sortzen da. Bidean lagunarteko saiakerak eta lankidetzak izan dituzte. Estudioko lanean borobiltzeko debuteko diskoa. Igual lehen aipatu dugunaren hildotik, eta ikaspen prozesu oso fuerte bat izaten ari zelako, bururatu zitzaigun, gustatuko litzaigukela gure errekurtso propioekin diskoa alik eta teknikoki albideratzen zigun puntura arte behintzat, guk egitea. Orduan lokalean grabatzen hasi ginen, parte instrumentalaren gehiengoa lokalean grabatua dago, eta gero bai hasi ginela inguruko lagunekin, baina txantxustairekin adibidez, hotxa grabatzen hasi ginen. Josu Salbide pixka bat lagundu zigun perkusio bat eta borobiltzen, eta gerora ja estudiora pasa ginen. Hemen gertatu zen pixka bat
hasi ginela, hori idea horrekin, gure kabuz bizkat biluz egiteko idea horrekin, diskoaren grabaketa, eta konturatu ginen geroz eta potentzial gehiago ikuste genioela diskoari, eta geroz eta gehiago profesionalizatu nahi izan genuen. Orduan, hasiera batean simplea izango zen zerbait, bukatu zuen estudio batean, eta masterizatua, eta guzti, baina, horrek ere balio izan zigun ikasteko, eta nik uste aldaketa nahiko txoa dala. Adibidez, lehenengo hasi ginen kanta, ez dauka, igual sinte aldetik edo elektronika aldetik hainbeste aldaketa gehiago da bukle bat, eta ordoa ez, duda adibidez. Baina gero baditugu beste batzuk, prima edo zehaska kanta, baiadoaz gehiago, ezakit, efektu gehiago daude, gehiago arriskatzen dugu, ez dakit, ez da hain segurua edo, improvisazio gehiago ere bai, ez? Bai. Eta esperimentazio pixka gehiago nabari da. Eta polita izan dena, nire ustez, jolas hortan, nola bilatu bidea berriro errepikatu ahal izateko. Ez, batzutan zerbait ateratzen da, ezakizu nola, eta bilatzea bideak. Bide hortan aldatzen da baita ere sortu dana. Eta igual erosi behar da, ezakit pedaltxo bat justu inbardezunako, ezakit zerta pedal horren bila hasi behar dezu, ez? Eta hori izan da interesgarrie, niretzat. Batzutan desesperantea. Baina politia bai. Atzartetik doa ura, arrakalatik abentura, datozela ustura eta beldurra, likido nintzela zuta duteta, likido izatearen austura, adarkatu eta sartu da parrura. Muare taldearen kantuen hitzek ez dute norabide jakin bat. Egunerokoan gertatzen diren pasarte eta historiak dira. Edonori gertaltzaizkion pasadizoak. Nik esan nuke ez dagoela behintzat horrela helburu konkretu bat, disko tematiko bat egiteko, edo diskoak hitz egin dezan gai konkretu bati buruz, edo gai multzo konkretu bati buruz, baizik izan diala gehiago ezakit azken urte pare honetan bururatu zaizkigun erreflexio batzuk, erabaki deunak abesti batera pasagar genitula. Eta horrela izan dira, batzuk izan dira igual elkarrizketa kafe batekin egindako elkarrizketa batetik atea dian gaiak, beste batzuk bakoitzak bere etxen dozkan pedradak esatea ez honi buruz abesti bat inbar deu, eta horregatik dira esango nuke pixka eta nitzak. Zein pertsonak eukiditzazken erreflexioen inguruan hitz egiten dute. Balio dute kolektiboaren babesean ikusten du argia bikoaren lehen diskoak. 7 kantu bildu dituzte debutekoan. CD formatoan argia ikusi duen lan ederrean. Guztiz sarea guztiz ezinbestekoa izan da. Haiek animatu gintuzten gure lehen kontzertua ematera. Bat egiten hor genbintzala eta babes horrekin eta sistematuta hor lauzatu ginen gure 7 abestitxoekin intxaurrotu dut jotera. Eta oso eskertuta gaude egia esan. Eta diskoaren argitalpenerako ere bazkenean bizkat errekurtsoak elkarban atzituzu antzeko prozesuetan dabilen beste taldeekin, eta errazten da gauza bai. Arnasazkartze bat, lasai bizide, narentzat arnasazkartze bat, atzelen bidean atzerantz beste aurrera bidean kalal gaitez. Muare taldearen musikak eskatzen du nolabaiteko arreta bat. Edozein lekutan jo dezake taldeak, ikuslegoa prest badago entzuteko behintzat.
Bide horretan zutik edo eserita gozatu daiteke taldearen zuzenekoaz. Bai, egia dazun barra gana adibidez, formatua hori izan zela, ez dugu askotan joela, baina bai, arrosan ere bai, endaula lurran eserita, eta oso polita izan zen. Baina, bueno, gogoratzen ere Mugamboko, giro ajeteatrua, dena ajetreatua. Denak tragoak hartzen eta animatzen, eta bueno, hor nire, igual, deskonzentratuago, baina oso pozik. Diseinu ederrean jantzita dator diskoa. Izaro Jeregi artistaren lana izan da, eta diskoaren soporte guztietan erabili dituzte osagaiak, koherentzi bat emanez lan osoari. Bueno, bai, berak bazuen ideia bat buruan, Maitasuna eta Gorrotoaren arteko gogoeta bat egiten ari zen, erlazionatzen zuen gorputzeko aldaka eta masai zurrekin, ideia honen garapena noski berak egin beharko luke. Baina bai abia puntua hori izan zela, bere ideia artistiko bat edo bere kontzeptu artistiko bat, eta horren inguruan egin zituen metalezko eskultura oso potente batzuekin, jantzi egin duen, eta horre egin genuen hola irudi montaje bat, argazki zoragarri batzuk bat zizkigun, eta oso pozik gaude maitzarekin, ez genuen espero horrelako irudi profesional bat lortuko genuenik, hasi ginenean, eta zoragarria iruditzen zaigu. Bai, nik uste guztiz, atmosferan sartzen zaitula pixkat, brilloa dago, misterioa ere, gris hoiekin, eskultura ere ez dakizu oso ondo zer izango dan, ez? Nik uste guztiz bat datorrela, eta bai, benetan eskertuta Izarok egin nuen lanagatik, ze gu bakarrik ez ginen gai izango olako artelan bat sortzeko, eta maketa ideiarekin hasi izan zerbait, hola ikustea, ezagit, harrotasuna sortzen digu, oso pozik gaude. Azken garaian geroz eta ugariagoak dira gurean Muare bezalako proposamen ausartak. Bide lagunak topatu dituzte inguruan, erreferentzi berria sortuz. Bai, guztiz, gu lehetxo hasi ginen, pixkat inspiratu edo asko gustatzen zitzaigun talde bat Lumi izan zen, hortik jo genuen, Aira ere referente izan da askotan, lehetxo, haiek utziztiguten luperra, eta hor erabaki genuen guk ere erostea, sortu da ere, ez da sare hola, baina, nolabait elkar jarraitzen gera eta ikusten da, eta, sentitzen da pixka, hasi dala, bai, roi hori pixka Euskal Herrian. Egun taldea etenaldi batean murgilduta dago. Momentuz taldearen ondare txiki bezain ederrarekin gozatzeko aukera dugu. Eta denborak esango du, itzulerarik baden. Bai, momentuz etenaldi bat ingo dugu. Eta, gogotsu gaude kanta berri heltzeko eta bueltatzeko, baina, ezin gara aurreratu bizitzak eta erritmoak esango digu. Diska eskuratu daiteke Balioduteko webgunean, baliodute.eus, digitalean eta fizikoan ere bai, eta baita ere Baliodutek badauka Bandcamp bat, eta bertan ere eros daitezke kolektiboko talde ezberdinen diskak. Ziburuko azokan izango gera, ekainean, eta ezakit, denda baten edo besten ere bagaude. Diskan ez daun beste abesti batzuk sortu genitu antzerki obra baterako, Sehaska kanta gorriari izena du. Arta konektiboak egindako antzezelana da. Eta, antzerkira juten bazeate, entzuteko aukera izango ez dute, baina bestela entzun bilduman dago. Eta, etorkizunean badego asmoa ere plataformetan jartzeko edo inkluso fisikoan ateratzeko.
ikasi dugun itzalean.